Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri urtarrilaren 16ko saiora. Gaur bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Odei Magoa izango dugu gurekin eta bere ibilbidea birpasatuko dugu. Agian trukotxo bat ere egingo digu mago honek eta bere ibilbidea ere birpasatuko dugu eta zenolako ikuskizunak eskaintzen dituen. Eta ondoren jarraian oraindik polemika sorrarazten duen gai bat jorratuko dugu. Juan Martín Elespuru filologoa izango dugu gurekin eta aste honetan aurkeztu egin duen liburuari buruz hitz egingo dugu. ¿Qué está pasando en Iruña Beleia izenburupean? Iruña Beleian orain dela hamarkada bat aurkitutako grafitoak badakizue polemika handia sorrarazi zituztela, aurkikuntza garrantzitsua izan zelako, baina bi urte geroago faltsutzat hartu egin ziren eta oraindik auzia pendiente dago eta eztabaida sortzen du komunitate zientifikoan. Horren inguruan solastuko gara beraz, has gaitezen. Hauak dira urtarrilaren 16ko titularrak. 59 taldek erorien monumentuari esanahi berria emateko proposamenak aurkeztu dituzte hiri ingurunea diseinatzeko nazioarteko ideia lehiaketan. Orain nazioarteko epaimahai batek 5 edo 7 ideia hautatuko ditu, hiritarren partaidetza prozesu batekin hobetu ahalko direnak. Nafarroako gobernuak 7 milioi inbertitu ditu Irurtzun inasa industrialdean edo poligonoan, Nafarroako birsorkuntza industrialeko lehen jarduketa osatuz. Bertan, finkaturiko enpresek 240 pertsonari lana eman eta 140 milioi euroko urteko fakturazioa sorrarazten dute. Organoen dohaintzan aitzindari da Nafarroa. Nafarroako tokiko erakundeetako emakume politikarien foroaren sorreran 71 emakume elkartu dira. Nafarroako gobernuak aniztasuna aberastasun bigarren eskola lehiaketa antolatu du. Lehen hezkuntzako, bigarren hezkuntzako eta lanbide heziketako taldeek aurkeztu ahal izango dituzte proposamenak eta aniztasunaren eta pluraltasunaren balioa ardatz duten argazki batez eta testu batez osatuta egon behar dute. Sanjurjo generalaren gorpuzkinak ez dira Iruñera itzuliko. Egunkarietako azalak. Diario de Navarrako lerroburu nagusian, Mairen Porrot umiliagarriak parlamentuan Brexita kolokan jartzen du. Azaleko argazkiak Irurtzungo poligonoa erakusten du. Azpian hurrengoa paratu dute. Irurtzungo poligono berria beraktibatu da. Diario de Notiziasen txanda. Titular nagusian hurrengoa ipini dute. Nafarroak guraso bakarreko familien eskubideak familia ugariek dutenekin parekatuko ditu. Argazkian Iruñeko udaletxe plaza ageri da atzo kontzentrazio feminista egin baitzen. Izenburuak honela azaltzen du. Mobilizazioak inboluzio matxistaren kontra. Gara egunkariko lerroburu nagusian, Westminsterren beto kategorikoa Mairen Brexiterako planari. Diario de Notiziasen bezalaxe azaleko argazkiak atzoko kontzentrazio feminista erakusten du. Kasu honetan Bilbon. Ondoan titular hau dago. Batasun feminista erreakzionarioaren aurrean. Gorakada erreakzionarioaren aurrean. Hedabide euskaldunei dagokienez, Berria egunkariko iskin batean goian Sabino Ormazabal argituzeko kidea ageri da eta bere hitzek osatzen dute izenburua. Kontakizunak zatiketarako erabili izan dira eta sarri goitik bera, gurea alderantziz egin da. Horren azpian lerroburu nagusiak hurrengoa dio. Brexiterako ituna osatu du komunen ganberak eta mahai zentsura mozioaren aurrean jarri du Corbynek.
eta hor Teresa May agertzen da. Bekaldean eduki gehiago, lehendabizikoan itunpeko eskolen ituna berritu eta hobetzea proposatu du Jaurlaritzak. Horren azpian ekonomia arloan ezti izena duena ez da beti eztia, izenburua daraman berria. Horren ondoan, Europako Kataluniako Alderdi Demokratek onartu du Euskal Alderdi Jeltzalearekin batera aurkeztea Europako hauteskundeetara. Behan, kultura arloan, gizartea eta kultura garaikidea lotzeko gune bilakatu nahi dute Azkuna zentroa. Ondoan, arian atalean abenduko KPI-ak inflazioa 1,1 utzi du urtea 2tik gora egin duen arren. Eta amaitzeko bizigiro atalean errepide bazterreko arte galeriak deritzon edukia. Euskal Herria irratiko webgunearekin amaituko dugu egunero egiten dugun moduan. Izquierda ezkerra ez da aldu gurekin aurkeztuko foru hauteskundeetan, dio lehendabiziko albisteak. Alboan eskuinean, Barzina 2. Kontrol batzordeak bere lana zuzen egin zuen, ez zen alarma gorririk piztu. Eta horren azpian atzoko kontzentrazio feminista ikusi daiteke, izenburu honekin lagunduta, atzera pausorik ez feminismoaren bidean. Iruin herriko agenda. Gaur arratsaldeko 6etan Nafarroako liburutegian, ipuin kontalaria euskeraz ongietorri ipuinetara izenburupean. Libre. Gaur Kondestable Jauregian ordu erdi geroago arratsaldeko 6:30 Plan Estrategiko Urbano Pamplona-Iruña 2030 deritzon jardunaldia ospatuko da. Plan estrategiko honen inguruan hiritarrei informatuko zaie eta hauek zalantzak argitzeko aukera izango dute. Doakoa izango da, baina aldez aurretik apuntatu beharra dago. Horretarako erabaki.pamplona.es webgunean sartu eta han bertan gauzatu ahalko duzue inskribaketa. Gaur arratsaldeko 7etan Sanduzelaiko liburutegian hitzaldi bat euskeraz. Liburutegiak Saharako basamortuan, kabiak eta bibliobusak. Sarrera libre. Gaur arratsaldeko 7:30 Burlatako kulturetxean 3 anuncios a las afueras pelikula proiektatuko da. Doakoa. Bukatzeko ostiralean gaueko 10:30 Zentral Kafe Antzokian, pantomima Fulen eskutik esketxeak eskainiko dira zuzenean. Sarrera 6 eurokoa da. Gaur eguzkitsu egongo da, goi lainoen tarte lainotxoekin ilunabarrean lainoak ugaritu egingo dira. Goizean goiz, hego haizea ibiliko da, eguerdian mendebaldera aldatuko da, arratsaldean iparraldera. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Ostegunean goibel eta euritsu goizean arratsaldean atertzera egingo du eta ostarteak agertuko dira. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, egunaren bukaeran ahultzera egingo du eta mendebaldera aldatuko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira, maksimoa gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Goazen gaurko elkarrizketekin, hasieran aurreratu dugun moduan, bi izango ditugu alde batetik Odei Magoa etorriko da, eta bestetik Juan Martín Elespuru filologoa eta bere azkenengo liburuari buruz hitz egingo digu. ¿Qué está pasando en Iruña Beleia?
Gaurkoan Odeimagoa ezagutuko dugu, bere ikuskizunetaz, proiektuetaz eta ibilbideaz arituko gara. Arratsaldeon, Odei. Arratsaldeon, zer moduz. Eta ongi etorri, eskerrik asko ongi. Mi eskertzei, oso ongi. Oso ongi, bai. Gainera, orain dela gutxi aurkeztutako ikuskizun garrantzitsu bat eskaini zenuen hor Altsasunez, Magic Melody. Bai, Magic Melody egin genuen, ikuskizun berezia, zer, magia eta musika uztartu genituen proiektu batean, Haize Berriak bandakin Luis Orduniaren zuzendaritza musikalaren laguntzaz, eta oso berezia izan zen, 30 musikarik baino gehiagok zuzenean jotzen zuten, nik magia egin bitartean, eta joku bereziak egin genituen baita ere, bandak magia egin zuen, eta oso arratsalde polita pasa genuen, bai. Bakarrik orduan ikuskizun bakarra eginda, horko Altsasun delako berezi espezifikoki Altsasurentzat. Bai, pixkat, urte asko naraman, ni familia Altsasukoa da, eta ni horasin nintzen pixkat magian, eta orduan betianik gogoanekan Altsasuri favorea itzultzeagatik edo zareatik, nik nire lehenengo manaldekin nitu, txapuzeroak hasieran bakizu. Eta orduan, proiektu batera zena, esan genuen, hautxe espeziala da berezia. Saiatu nahi geha, ea lekuren batean eraman aldegun, beste banda batzukin egitea posible da, beste herri batzutako bandekin eta egitea, polita da baita ere, zeren horrela herria, ikuskizunean sartzen da baita parte da, baina, zaila zen, proiektua handia da, zabala, infrastruktura handia behar da, eta hortxe gabiltza saiatzen. Orduan, zenbat denbora eman zenuen prestatzen, eman zenuten? Lehenengo telefono deia esateagatik, Luis Orduniak niri eman zidan, eta martxoan izan zen, eta emanaldia abenduan izan da, beraz, 9, 10 hilabete, hala ere bandak bi urte zen eman iratzean pixkat hitz egiten, datak bilatzen eta gauza posiblea zen edo ez ikusten, baina horrela preprodukzio, produkzio denbora eta entsaioak eta 9 hilabete azkeneko 2 hilabeteak, barneago, forteago, baina bai. Iruñekoa zara zu? Iruñekoa naiz, bai, hori da, Iruñean bizi eta Iruñean dakagu sede esatagatik edo modu batez. Eta hori, Altsasura, Iruñean ere ikuskizunak eskaintzen dituzu, nondik mugitzen zara? Baditzen duten tokitik. Batez ere Nafarroa eta Euskal Herrian asko egiten dugu lan, euskaraz baita ere egiten dugu lan noski, eta orduan horrekin asko mugitzen geha. Baina kanpoan baita ere, bai Madrildik gora, parralde ere esateagatik edo, bai mugitzen gehala, eta nahi duten tokitik deitzea eta guara jungo geha gure magia eskaintzea. Eta zein esango zenuke dela zure magiaren berezitasuna, edo emanaldiena? Magia eta umorea uztartzen dugu, modu oso berezi batez, beti erritmo askorekin, jendeak parte hartzen duen magia, ikuskizun guztietan parte hartzen dute, baina hemen modu berezi batez, beti bilatzen dugu dana elementu guztiak ongi zainduta egotea, nahiz eta kalean egin ardibidez emanaldia, horrez dago argiztapen bat edo, baino janzkera, soinu banda polit bat, ezaguna jendearentzat beti saiatzen geha, soinu bandaren tokitik jendea hartu eta jendeak beti ezagutzen dituen musikak erabili, eta holako gauzekin orduan, zerbait oso berezia erritmo askorekin joku originalak edo publikoagatik gutxi ikusiak, behintzat, eta hortxe pixkanaka. Publiko zabal batentzat? Hori da, bai guraso, bai umeentzat, ni ez dut sinisten bakarrik umeentzako emanaldi batean, ikusiak ditut oso politia dira, baina magiaren kasuan usteet familiakin disfrutatzen denean oso berezia dela, eta gaur egun gainera, umeak beti mugikorra tableta eta baze politia magi ikustea eta familian pasatzea. Beraz, bai umeentzako, bai helduentzako diren, zatiak banatzen dira ikuskizunean, bai. Erronka izan behar da azkenean ikuskizun bateko gitzea guztientzat, ez? Zaila da, baina ja orain, pixkat, ohituta geha esateagatik, inoiz geha ohitzen zen, beti ikasten duzu, baina, bai, gurasoek erraz jartzen dute askotan, zeren umeak ongi pasatzen dutenean, bereek ongi pasatzen dute bere umei ikusten, baina, bai, zailagoa da pixkat, helduak ikuskizunean sartzea, bereik parte hartzea adibidez, eta modu berean umeak horrexerita lurrean ongi pasatzea zen, bereik parte nahi izan nahi dute, eta ez dute ongi hartzen esateatu. Ni atea nahi dezu heldu bat, ni hor egon naiz orduan. Baina, bilatu dugu hor ekilibrioa esateatik eta lortu dugu, bai, noski. Eta hori zenolako erantzuna jasotzen duzu beraien gandik? Oso politia, bai txiki bai helduen gatik, bai ditugu ikuskizun guztietatik, badako ikuskizun bat ebidez zenien umeak ez diateatzen. Parte hartze dute publikotik, baina estenatokira ez dira egotzen, eta askotan berein ilusioa hori da, estenatokira egotzea. Eta hasieran, errepertorioa landu genuenean ikusi genuenean, esan genuen, ez dia umeak ateatzen. Proba eginen dugu, eta horrela gelditu da, eta horrein dela 3 urteko ikuskizuna da, eta oso ongi funtzionatzen du, umeak oso ongi pasatzen dute, oso pozik bukatzen dute emanaldia, eta ez dute bukatzen sensazio horrekin, ez dut parte hartu, nik parte hartu nahi non. Hoi ez da, existitzen beraz, oso ongi.
Nola hasi zinen zu mundu honetan? Betidanik izan duzu hor grina edo... Ez. Bueno, nire gurasoak ikuskizunarekin ez dakate erlaziorik, baina ni txikian nintzenean 6 urterekin hotel batean nengon, eta magia ikuskizun bat ikusi nuen. Eta, magoak voluntario bat behar zuen, niatera nintzen oso gaizki pasa nuen. Baina horrengo goizean, oetik altxatzen, amari izan nuen, ama, ni magia gustatzen zait, magia ikasi nahi dut, eta magoa izan nahi dut. Eta hasieran hori broma pixka da, ez? Ni irakaslea izan nahi, suhiltzaile baita txikien izanean. Baina, jolas hauek denok ezautzen ditugu jolas hauek magiarekin erlazioa dakatenak, erosten hasi ziaten, amar edo amabi izan nituen azkenean hor, beraz, pillo. Eta ja 11 urterekin, Nafarroako mago batekin hitz egin nuen, eta hainbat kontseilo eman zizkian, eta horrela magiei buruz irakurtzen eta ikasten hasi nintzen. Eta pixkat modu autodidakta batez, baina nahiko fuerte da. 11 urterekin eta aur batek zerbait argi izatea bere etorkizunari buruz zaila da, eta normalean hori nire amak pentsatu zuen, ez? Hau broma da, pasako zaio. Beraz, zorte izan nuen, zeren buru hor zuzen izan nuen, eta asko ikasi eta asko gustatzen zitzaidan, beraz. Zorte dakat, zen txikitatik, amak antzokiran ematen ninduen, paiazok ikustatolako gauzak. Beraz, ikuskizunaren mundua bai oso garbinekan nire barnean, oso argi, eta nik txikitatik banekin, hau egin nahi dut. Hau ez eta asko gustatzen talako gauzak, gaur arte. Bokazionala guztiz orduan? Bai, guztiz. Eta ze gero lagunek ze eskatzen zuten hori trukotxoak egitea edo? Bai, karo, zegoen hor pixkat, murmui hori, maguan afizionauta da, niri profesionalaz nintzen oskita, baina nik ez nuen inoiz egiten, paso, tal, oso lotxatean nintzen txikien nintzenean, oraindik, baina txikien nintzenean asko. Eta institutuan adibidez, segunero, baina astero zerbait ateatzen zen, noiz egiten duzun zerbait, askotan katxondio modun, pixkat burla moduan, eta nik esaten nien beti, graduazioa iristen denean hemendik 5 urtetara, hor eginen dugu. Eta azkenen graduazioa iritsi zen, eta egin behar izan nuen, baina oso ongi. Graduazioa egin nuen, 18 urte nituen, eta hor erdi profesional nintzen, oraindik profesional ez nintzen, heldua esateratik, baina lan egiten nuen pixkat horretaz eman alde egiten dituen, eta flipatu zuten, ongi adierazitza pixkat jugada hori. Orain honetaz lan egiten duzulako? Bai, hori da, bai. Eta gainera, zerikusia duen formakuntza profesionala jaso zenuen? Hori da, bai, nik irudita soinu ikasi nuen Gasteizen, 2 urtez, goi ziklo bat da. Eta bai, asko gustatzen zitzaidan, pixkat argi eta soinu teknikari bezala ibilen nintzen, eta beti ikasi nahi nuen hori modu ofizial batez, profesional batez, eta hala ere nik egiten dudan gauzekin oso erlazio, oso lotura handia daka. Nire ikuskizunetan alde teknikoa oso garrantzi handia daka. Bai magia noski oso garrantzitsua da, baina ongi entzutea, musika ongi polita izatea eta lehen azalduan, pixkat jendea lotzeko. Eta antzokitan egiten dugunean, argiztapen berezi bat erabiltzea polita jendearentzat erakargarria, hori niretzat oso garrantzitsua. Erakargarria eta ere agian sorpresa handiagotzeko edo ez? Bai, antzoki batean lan egiten dugunean, antzokiko infrastruktura pixkat probestu behar da. Zergatik orduan, joan gaitezke eta argirik ez erabili, baina egiten baldin badugu handitzen dugu ikuskizuna politiago galditzen da, eta hori bentsat nire esperientzia eta nire pentsamendua. Egin beste batek basetan, zain garrantzitsua. Bakoitzak zerbait pentsatuko hori buruz. Eta nola diseinatzen dituzu edo antolatzen dituzu ikuskizunak bakoitza? Beti ideia pixka sortu behar da, pentsatu zertarako egingo dugun, kalean, antzokian, formatu txiki handi, eta hortik errepertorioa bilatzen dugun. Nik beti magi irakurtzen dut, magi ikusten dut asko, eta orduan beti badare horri ideiak pixka esatetik almazen batean, albo batean, eta orduan proiektu bat finkatzen zuen eta esatzen dut, hau egingo dut. Orduan, hor zenituen ideiak batzuk esatu zu, beira, hau ez, eta orduan hor, gelitzen da alde batean urrengorako edo agian inoiz zeiteko. Baina pixka horrela, gero entxaiatzen dezunean, jai guztezu batzutan gauza batzuk ez dute enkajatzen, eta orduan albo batean utzi berriz, beste batzuk sartu. Eta lehenengo emanalditan, publikoarekin ja ikusten dezu, ez? Beraien erreakzioa, zerbait oso ongi funtzionatzen du, zerbait funtzionatzen du baino ez hain ongi, orduan, pixkat. Hortxe jolastu behar duzu, ez? Gauzak mugitzen, domino bat bezala, ez? Pixkat horrela fitxak mugitu mai gainean, azkenean ikuskizun trinko bat edo sendo bat lortu arte. Eta gero nola gauzatzen dira, zu beti hor zaude eta laguntzailea ere badokazu, ez? Hoi da, gu 3 pertsona gea, gehienetan, orduan, antzokitan dienean 3 goaz, beste ikuskizunetan normalean 2, eta beti talde lana da. Hau da, ikuskizun bat, ni bakarrik egitea, posible da, baino ez egiten ditugunak. Gu egiten ditugun ikuskizunetarako minimo 2 pertsona berdia, eta nik beti esate duena. Ongi ateatzen denean,
denon arrakasta da eta gaizkateatzen denan, normalean nire failua da, ez dakit da on, baina normalean nire errorea da. Orduan, bai, nirekin ez beste pertsona gauza pilo egiten ditu. Normalean eszenatokian denbora gutxi ikusten zaio, eta normalean ikusten dena da, gauzak eman edo hartzen ditula, baina atzean eszenografiatzen soinu guztia eramate du, ikusten kontrol guztia, muntatu, desmuntatu noski, furgoneta kargau, deskargau, atzean lan pilo dago eta talde lana oso garrantzitsua da, behintzat nik egiten ditudan ikuskizunentzat. Entxeguak pentsatzen dut baita gidoiak izango dira edo... Bai, hoi da, gidoia da, jokoak bezala ez, ikuskizunetan pixkat pulito egiten dianak, aldatu egiten dianak, eta zuten, azter funtzionatzen dut zer ez. Eta askotan, eszenatoken ikusten dien ideia asko, agian nik hasiera eman diet, baina gero beraiek osatu egin dute, eta hau egiten baldin bait, eta hau, agian nik ideia badakat buruan, entxaioan ikusten zut, eta ez, beste hauzatik egin dut, azkenan, talde lana, beti, bai ikuskizunetan entxaiotan, beti garrantzitsua. Eta gero kolaborazioak, adibidez Altsasuko kasuan hor banda zagoen. Hoi da, bai, batzutan proiektu bereziak hartzen dira, orain biran gauden Nafarroatik Niko vampiro txiki bat musikalarekin, Te Diferentzia konpainiaren ikuskizuna, eta kasu honetan niretzat oso proiektu polita, izan da, zen ni aktore lanean, magia egiten dut, Niko, erdi botereak ditu, vampiro bada orduan gauza bereziak gertatzen dira bere munduan, eta niretzat oso berezia eta proiektu horregatik, ez naiz hori imagoa, hor niko naiz, beste pertsona bat, beste pentsamolde badaka, eta beste hitz egiteko modu bat, baita ere, gaina dantzatu, abestu denetik egiten dugu. Bai, beraz, batzutan horrelako proiektuak agertzen dira, niretzat, ilusioan egiten diatena, zeren zerbait desberdina egitea da, eta plazer bat, bai, noski. Orduan, beti aberasgarria da, beti ikasten duzu, beti... Bai, klaro, bai. Magic Melodien kasuan adibidez da zuk esaten zen, bandaena. Oso proiektu luzea izan da, eta niretzat hasieran nik esaten nuen, nola egin dezaketa hau, zen, musika eta magia batera joan berdea, baina nola moldatzen du nik partitureta eta tauletako hau eta ez dakat ideaik. Orduan, zuzendarekin, gero pentsatzen nuen, baina errazagoa zen ez, baina hasieran esaten, nik ez zindet egin orain partitur batekin korta pega hola, pum-pan, eta hau ez jo, eta ez, berak esatzen, karo, tonua, ritmoa, noski. Nik ulertzen ez dituan gauzak, baina ez da ordenagailuan soinu bat egitatzen dezun moduan, ez, zailagoa da, eta orduan, baina, gauza hori buruz pilo ikasi, eta segurazki inoiz ez dut errepikatuko, baina ja badakit, eta horretarako balio zait bintzat. Eta esan duzu modu autodidaktan hasi egin zinela, baina erreferenteren bat alzenuen edo? Bai, nik txikitatik, magia asko ikusi nuen. Txikian nintzenean, telebistan egon zen boom moduko bat magiarekin, eta estatu mailan programa oso onak egon ziren. Eta, nire referente bat David Copperfield zen, guztientzat beti, pixkat referente bat izan da Copperfield noizbait, behintzat. Baina, gero estatu mailan Juan Tamariz zegoen, ez dakanik egiten dudanekin erlazio asko, gutxitan egiten dut kartak, baina bere, eszenatoken egoteko modua, edo publikoa tratatzeko modua, umorea egiteko, ez? Dakan erritmoa baita. Niretzat oso garrantzitsua izan zen, gero, Maklari, Jorge Blas, hortxe dara, mago pilot, azkenean, erreferentziak hartza dituzu edo, eta hau, hemendikan hau gustatzen zait, hemendikan hau, eta pixkat guztien nahasketa bat egiten duzu, zure pertsonalitatea egiten duzu, eta hortik anateatzen da pixkat odei magoa. Magiaz gain, eskaini behar dena delako azkenean, hori showman izatea, hori da, bai, nik horregatik esaten izun, magia eta humorea batera behar dira. Nintzat, gutxitan ikusi dut magia humorerik gabe, azkenean beti naiz eta humore sartu ez nahi duenak, humorea sartzen du, bakarrik atetzen zaio. Eta harridurari barreagitzen baldin badiogu, zerbait berezia sortzen da, orduan, bai, nire ikuskizunetan batera juten dira, ez? Harridura eta barreta oso garrantzitsua, niretzat, behintzat. Bai, eta hor zure marka edo nortasuna... Bai, saiatzen geha hori, ikuskizunean barrean, 70 minutu baldin bada, ordu bateko ikuskizuna baldin bada, barre egitea behintzat, 15-25 segundoro behintzat, hori triziklek esaten zuen, ez? 10 segundoko barre bat, nik ez dut hori lortzen, ez dut kronometra hau ez da ere, baina bai, ikuskizun guztian zehar barre egitea une oro eta ongi pasatzea. Azkenean, ikuskizun bat ikustea juten zatenean, zen nahi ez dute. Arazoak ahaztu, pixkat disfrutatu, eta bintzat hori. Barrearekin ere oso erraz lortzen da hori. Zaila da mantentzea barrea, ez? Bai, azkenean diseinua da, ez? Eta jokoen pixkat struktura eta nola egiten dezun publiko aurrean. Guk beldurrezko jokoa egiten ditugu eta jendeak barre egiten du.
jokoan barrena, edota mentalismo jokoak askotan oso serio dira, ez, edota pentsamendua irakurriko izu, eta kontzentratu, eta guk olako egin ditugu, baina beti humoretik ez, eta hortik eramaten ditugu, orduan, Improvisazioak ere garrantzia izango du. Bai, batzutan improvisazioa da, beti, zerbait kalean zaudenean, lurrean egiten dezu emanaldia, eta batean aur txikitxo bat, 2 urtetako aur bat sartzen zaizu, horrelako gauzak gertatzen dira batzutan, eta bai, improvisazioa behar da, baina, nik askotan galdetu egiten diat, ez? Nola egiten duzu improvisatzeko, eta nola ikasi duzu? Nik ez dut improvisazio kurtsorik eman. Hori da gaitasuna, ez? Gaitasuna edo asko ikustea, nik ikuskizun asko ikuste ditut, nik asteburu bat libre dakat, eta ikuskizunak ikustea joten naz, nolakoak. Eta hortxe, pixkat, errekurtsoak hartzen dituzu, erreferentziak, eta badakizu pixkat nola atera arazotik zerbait gertatzen baldin bada. Eta esan duzu ez dituzula askotan kartak erabiltzen. Ze nolako trukoak edo ezakit trukoak zer egiten duzu? Guk eszenatokietan ibiltzen geha gehienetan, edota olako formatutan, ez eta batzutan lurrean eta egin. Orduan, kartak erabiltzen ditugunean, oso kasu puntuala dira eta ez dira mailan egiten dien karta jokoak, telebistan asko ikusiek diela, eta oso polita, baita gertuko magia hori. Guk, ibiltzen garen kartekin askotan karta handia dira, edota joku oso bisualak, nahiz eta kartak txikiak izan, sokak, zapiak, eta, magoek erabiltzen dituzten elementu askotan tipikoak, baina, gustatzen gara zerbait desberdina egiten haiekin, eta baita, kutsa arraroa, batzutan ilusio handiak erabiltzen ditu eta holako gauzak, baina, kartak mailan, aukera gutxi egoten dira hori ikusteko. Aukera izango dugu gaur hemen trukotxoren bat ikusteko? Bai, noski, eta gainera mailan, beraz, gauza berezia, noski, bai. Irrikitan gaude, eskerrik asko, barkatu, esan behartzen nuen zerbait. Ez, eskerrik asko zuei gonbidapenagatik, eta ikusteagatik, noski. Bai, eta ze prestatu diguzun. Bai, noski, begira. Ara, begira, jolastuko dugu kapela gorri honekin, hementxe ipiniko dugu, eta ez bakarrik horrekin, baizik eta hemen ditudan 8 kartekin. Begira, oso argi ikusi nahi dut, erakutsi 4 karta gorri direla, examinatu begiratu normalak direla, eta 4 karta puntu beltzekin, bai? Ara, begira, hartuko ditugu beltzak eta hemen jarriko ditugu kapelatik urrun. Eta 4 karta gorriak berriz kapelaren onduan. Beraz, kapela balio zaigu erreferentzia bezala jakiteko nondaren karta gorriak, bai? Adi, magia hasten da oso argi zuen onduan. 4 karta beltzei buelta eman, 4 karta gorriei buelta eman, eta beltzen artetik bat hartuko dugu, eta karta gorrien erdian ipiniko dugu. Ez bakarrik hau, gorrien artetik bat hartu, eta beltzen erdian ipiniko dugu. Ara, hortxe, erdian. Begira, karta guztiak elkartu ingo ditugu oso argi bi behatzekin bakarrik. Behatzak klaskatu. Eta gezura bat dirudire, guk esan dugu kapela gorria hemen baldin badago, hemen dauden karta guztiak, ara, kontu handiz hartuko ditugu, hemen dauden karta guztiak hori da, gorriak izan behar direla. Eta ez bakarrik hori, baizik eta kapela hemen baldin badago, eta hor gorriak baldin badaude, orduan hemen dauden karta guztiak, beltzak izan behar dira. Ara, baina zailago egin dezakegu, begira, oso argi ikus dadila. Bi karta kenduko ditugu, bi karta eta bi hauen artean trukak edamuko bat eginen dugu. Hortxe, posizioz aldatu. Berriz ere paketeak elkartu eta behatzak laskatzen baldin badugu. Hasieran esan dugu moduan, kapela gorri hemen baldin badago. Ara, argi ikustea, orain beltzak ona etortzen dira. Eta ez bakarrik hau, baizik eta gezurra badirudi ere, orain gorriak. Ona etortzen dira. Ara, baino zailago egin dezakegu bira. Hemen txekarta guztiak ipini, eta ez bakarrik bat. 3, bat ez bi, 3 aldatuko ditugu. Hortxe. Karta bat, beste bat, behatzak klaskau. Kapela hemen, beraz, gainean ipintzen baldin baigu. Beraz, zeren gezurra badirudi ere, horien hemen bai 4 karta beltzak etortzen dira. Eta orain bai ona, 4 karta, gorriak etortzen dira. Hortxe, beno. Bai, gainera, begiratzen nengoen, ze askotan esaten dute dela, begiratzen duzun gauza bat, beste lekuan, beste gauza bat egite. Ez, hemen oso hurbiletik ikusteko. Bai, hori da. Beno, Odei Magoa, hemen froga garbia, zure magiarena. Beno, mil esker. Ikusiko zaitu, nun kontsultatu dezakegu? Beno, webgunean hor irubeikoitz.magodeimagua.com edo Odei Magoa interneten ipinita hortxe agertzen da lehenengoa. Eta hortxe agendan baitugu elkarketa datak, baita Facebook eta holako sare sozialetan beraz. Erraz, aurkitzeko oso errazgea, bai. Bikain. Beno, mil esker. Zuri, etortzeagatik. Hurrengora arte. Zuri, ba.
Orain dela hamarkada bat, aurkikuntza garrantzitsu baten berri eman zen. Iruña Beleian euskarazko hitzak zituzten grafito batzuen aurkikuntza. Polemika sortu egin zen, faltsutzat hartu omen zirelako, eta oraindik eztabaida faltsuak diren edo ez horren inguruko eztabaida irekita jarraitzen du. Ez bakarrik hori, baita auzia ere. Guzti hori jasotzen duen liburu bati buruz hitz egingo dugu. Juan Martín Elespururen ¿Qué está pasando con Iruña Beleia liburua. Gaur autorea daukagu hemen eta azalpenak emango dizkigu, kontatuko dugu zer aurkituko dugun bertan. Arratsaldeon. Arratsaldeon zuri. Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Orduan zer da gertatzen ari dena Iruña Beleian? Bueno, luzea da kontatzen, beharko genituzke orduak eta gainera kontatu arren hainbat gauza, beste gauza asko kontatu gabe geratuko lirateke ez dakizkigulako, horre eskutuan gertatu direlako, eta gu ere ibiltzen gara pixka bat kandelen argira askotan, ez da? Baina, ni saiatu naiz liburu honetan halako kronika nahiko zehatz bat egiten, joan dan 13 urteko gertakizunen kronika, batez ere aurkikuntzak egin zirenetik 2005-2006 gaur arte. Eta bere alderdi zientifikoan, hau da, zer agertu zen, grafitoak, beren edukiak, argazki batzuk ere badaude, horien interpretazioa, polemika, benetakoak faltsuak, eta gero baita saiatu naiz kronika esan dezagun soziala egiten, gatazka istiluaren kontakizuna. Orduan prozesu guztia bildu egin duzu? Bai, eta muga batekin, kolezio hau que sabemos da, esan behar nire lehenengo liburua dela erderaz, gazteleraz egiten dudana, nahi izan dudalako lehenago banuen beste bat euskarazko grafitoei buruz, oraingoan pentsatu nuen eta editoriala ados zegoen, komeni izala baita heltzea erdaldunengana. Honen inguruan dabilen jente asko, nire erdia baino gehiago esango nuke, ez dakite euskaraz, epaileak, fiskalak, txostengileak ere erdia baino gehiago ez dakite, eta gero gainera gai hau ez da Euskal Herrikoa bakarrik, askoz ere zabalagoa da, implikazioak askoz ere zabalagoa ditu, eta nahi izan dugu jente guzti horrengana heltzea. Eta gainera, hainbat dokumentu eta agertzea, nahazte borraztea ikaragarria da. Azkenean ez da bakarrik euskal munduko gaia, baizik eta hori, erromatar garaiko aztarnategia da. Hori da. Latinarekin elkarbizi, suposatuko luke hori ez, euskara jatorriari buruz eta hor gauza asko daude. Bai, hala da. Azken batean, gauza bat da dakiguna eta hoia eztabaidatik kanpora. Eta da, euskara izan zela Europako mendebaldean bizirik geratu zen hizkuntza bakarra erromatarkuntzatik. Beste guztiak ezabatu zituen latinak romanizazioak. Naiz eta behar bada askoz ere daudura zagoelagoa izan, hor dago Galia osoa hizkuntza zeltak egiten zirena, Iberoa eta Artesiera eta Italiako Ligurea eta Etruskoa eta abar, behar bada zibilizazio potenteagoa ziren, eta euskarak iraun egin zuen, hori eztabaida ezina da. Ze harreman izan zuen erromatarkuntza horrek eta euskerak, ez dakigu oso ondo, baina hemen, Iruña Beleiako aurkikuntzetan ikusten dena, nolabait,
euskarak bazuela presentzia bat eta idazteko alegin bat ere egin zala momentu batzuetan, Iruña Beleian mentzat, eta testu batzu ditugu, eztabaidatuak, baina hor daude. Eta testu horietan hitz egiten zen, egunerokotasunari buruz, sinismeni buruz, kristianismoari buruz, sinismo paganoak. Bai, pena da polemika ikaragarri horrenetan murgilduta egotea. Gaur egun polemika ez da edukiak, baizik eta faltsua dira, benetakoa dira. Bueno, gure ustez zantzu asko dago benetakoak direla esateko, eta nik askotan esaten dio jendeari, hori ikusita dago, eta galdetzen diat, ikusi dituzu argazkiak? Bai, da zenbat? 10 ikusi ditu, 15. RIP, Nefertiti, eta hortik kanpora jendeak ez du begiratu. 400 dira, interneten daude, transkripzioa daude, esaten du bakoitzan un agertu dan, koherentzia tematiko bat dago, han agertu zirenak eta han agertu zirenak guztiz ezberdina dira. Kristautasuna bera ere, leku baten agertu dena da goiztiarragoa, persekuzio garaia zertzen dutenak, 2., 3. mendea. Gero beste leku baten agertzen direnak dira kristautasuna toleratua edo baimendua edo zegoenekoa, eta han ikusten da lako katekesi bat eta abar eta abar. Eta, bai, euskerazkoetan ere, ez dira berdina batzuk eta besteak batzuk dira grafito kristauak esan dezagun, latinezko batzukin baita kristaua direnekin nahaztuta daudenak, beste batzuk dira eguneroko tematikako izenak, lurra, zua, familia izenak, ama, ata, neba, reba, olakoak, eta bakoitza kontestu eta estrato eta leku jakin batzuetan agertuta daude, eta hori zehaztuta dago bai interneteko zeretan, eta nire buruan hori oso labur, baina saiatu naiz egiten baita. Egiptoko idazkiak ere. Bai, badira, eta oso eztabaidatuak izan dira, nola agertuko ziren Iruña Beleian Egiptoko gauzak eta abar, eta hori izan da beste bat, Nefertiti ezinezkoa zela, eta hieroglifikoak ere abertze egiten duten, eta bar, gero ikusi da, hieroglifikoak esate baterako ez dira bakarrik Iruña Beleian agertzen. Peninsula Iberikoan hainbat lekutan agertu dira, Castejonen bertan Nafarroan, eta esaten da, bai, baina hor agertzen direnak ez dira irakurtzen, beraz, eta horregatik faltsua dira, ez dute zentzurik, bai, badude, eta gero badakigu garai hartarako galdua zegoela hieroglifikoak interpretatzeko edo deskodetzeko o deszifratzeko jakinduria hori behar bada banakan batzu bazuten, baina ia hori galdua zegoen eta Erroman eta egin diran esate baterako bada mai oso famatu bat Turingo museoan dagoena, eta da Mensa Isiak esate zaio, Isis jainkosaren maila, eta hieroglifikoz betea dago, baina ez dira irakurtzen. Ordurako galdua zegoelako. Piskat erabiltzen zuten dekorazio bezala, oso modan zegoelako Erroman, Egipto. Gaur egun hemen ere bada, eta jentea joaten da Egiptora ikusten, eta orduan Erroman ikusi besterik ez dago zenbat obelisko dagoen, Italian badira Isis jainkosaren tenpluak, bentsete Pompeian eta bar, eta leku guztietan agertzen dira Egiptokin zerikusia duten gauzak, eta hemen agertu dira Nefertiti ipintzen duen bat, baina ez beste baten Nepertiti ipintzen du, Pekin. Eta igual Efea badakigu ez dela
fonema autoktonoa euskeraz, da pekin idatzita dago, eta beraz nik uste dut alderdi hori ere gero asko sakondu dute jakintzuek, eta faltsutasun argudioak ezerezean geratu direla iruditzen zait. Komunitate zientifikoan hori eztabaida dago, batzuk diote benetazkoak direla, beste batzuk ezetz, baina ez dago argitalpen zientifikorik baieztatzen duena faltsuak direla. Bai, bueno, hori guk esaten dugu, eta nik uste dut hori horrek bere importantzia baduela, ez da? Hain seguru baldin badaude, eta hor 10 txostenetan agertzen da, danak ez dute esaten faltsuak direnek, 10 horietatik, baina 4 edo 5 bai eta besteak esaten dute, garaiarekin ez datuzela bat, eta baina, bueno, hain seguru baldin badaude bai euskarazko katedratikoak eta baita latinari buruz txostena egin dutenak eta bar, zergatik ez dute argitaratu aldizkari zientifiko baten argudioak emanaz eta bar. Gaur da eguna ez dutena argitaratu eta 10 urte datoz, ez da, hori gertatu zela. Orduan, bueno, nik uste dut erabaki hartu zutenak ere oso seguru ez daudela. Ez daudela oso seguru eta beldurra diotela gainera bere erabakia esote zuten hartu presaka eta gehi pentsatu gabe, eta esate baterako beste interpretaziorik ez dugu, analitiken aurrean da ezetza edo adierazten dutenean edo eskabazio kontrolatuen aurrean bultzatzen ez dutenean. Ze zeintzuk dira argudioak esateko faltsuak direla? Bai, bueno, txostenak irakurtzen badituzu, kontaezinala dira, osea, dana da, zantzuak faltsua direla. Hartzen baduzu Lakarraren txostena euskarazko grafituei buruz, bueno, dira 30, artikulua ezin da, lura, sua, eta horrelako izenak agertzen dira, eta orduan artikulua ez omen zegoen garai horretan, beranduago sartu omen zen, Erdi Aroan, erromantzearen eraginez, latinak ere zuen artikulurik, eta hori oso erabilia izan da. Polita agertzen da eta ezin zen, ze polita, pulita, Gaskoitik sartu omen zen, baita Erdi Aroan. Baina horiek teoriak dira. Bai, teoriak dira, eta gainera rebatituak izan direnak, esan dut, hizkuntzalari asko ez dago ados ze horrekin, hipotesi horrekin, tesi horrekin, ez lehenengoarekin, ez artikuluari buruz, artikuluak toponimian agertzen dira, hor daude, Amaia eta Udura eta zera eta bar agertzen dira baita lapidetan iluna bat edo ibarra bat edo abar. Nik uste dut kearen gainean eraikitako zera direla, baina horiek hartzen dira ja unibertsitatean eta tesitzat, ja dogmatzat. Eta gero, bueno, joko bagenu latinera, grafia kontuak etzegoela, komarik etzegoela, ez dakiz zer da komak agertzen direla eta bar. Guk topatu ditugu komak Pompeiako grafitietan, pareteko grafitietan eta bar. Eta liburuan nik uste dut zail bat du grafito polemikoenak edo gai polemikoenak eta hor badatoz pixkat aldeko eta kontrako argudioak. Orduan, esan duzu hori hipotesia horiek instituzioetan, unibertsitateetan egi unibertsalak izango balira bezala aurkezten direla? Batzu, bai, esate baterako filologia fakultatean, zera artikuluarena
egi jakintzat aurkezten da, eta ikasleak hori ikasten dute. Eta polita edo ez dakiz zer besteak halakotan sartu direla eta bar, bai, zu begiratzen baduzu politaren zera euskal hiztegi orokorrean topatuko duzu etim del Gascon, polit, ez dakiz zer, eta hala erakusten dira. Izan ere, Aztarnategia Euskal Herriko Unibertsitatea hartu zuen. Bai, hori izan da, hemen gertatu diran irregulartasunen artean bat gehiago. Auzia zientifikoki erabaki zuen batzordeko kideak Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak ziren. Gero bazegoen Diputazioko funtzionario bat, Eliseo Gil, eta bar, gero kanpoko laguntza ere izan zuten, baina hamarrak, ez dakit zenbat diran justu, baina Euskal Herriko Unibertsitateko kideak ziren. Ematen dute ebazpena, faltsuak dira. Diputazioak hartzen du erabakia, kalera eta auzipetuak. Eta orduan, zer gertatzen da? Epaile izan zeneteko arkeologo bat, Julio Núñez, diputazioak izendatzen du zuzendari. Izan zen epaile eta onuradun aldi berean. Hori gizarte normal baten ezin da egin. Hori, uz dezagun alde batera benetakoak, faltsuak, zuk iritzi hori duzu, argumentatzen duzu, nik bestea, Euskalan orduen arrazoia, eta bar. Baina hori da gauza bat ezin dena irentzi. Eta gainera, unibertsitateak, bizerretoreak sinatzen du diputazioarekin hitzarmena, ezta? Gero, azten da, lehenengo, 10 urterako plana egiten dute, hor ere, saltza-maltza handia dago, liburuan argitaratuta dago, eta ustailean, 2010ko ustailean, azten da, induzketak egiten Julio Núñez. Eta lehenengo egunean, zer egiten du, eskabadora handi bat sartu, eta 2 kamioi, eta azten da, usten, desmonte bat baliz bezala. Lurra mugitzen. Bai, eta irudia daude, argazkiak bideo bat beba interneten, joan den 9 urtean, eta mundu guztiak ikusi du hori, eta jente guztiak hau egiten du, zerten ari da hori. Hala ere, arkeologo mundua edo kolektiboak ez du ezer esaten. Hau egiten dute, baina ez dute ezer esaten. Hori berez ere zerbait adierazten du horrek. Ze tontoenak ikusten du hori ezin dela egin. Eta harrezkero induzketaren martxa barregarria izan da. Bostei lagun ibili dira urte batzuetan, ganora gutxikin, halako baten Julio Núñez kentzen dute, unibertsitateko klasetara doalako zelabait, eta bar, talde hori kanpora botatzen dute, urte horretan ez dago induzketarik, urrengo urtean sartzen da beste talde bat, urrengo urtean beste bat, lau enpresa desberdinek eskabatzen dute Iruña Beleian azkenengo zeretan. Eta galdera da, zer aurkitu dute? Eta inoiz, Núñezek esan izan du, sí, han aparecido grafitos, pero los corrientes y de los normales, nada que ver y tal. Vale, baina erakutsi, nun daude argazkiak, zer argitaratu. Ez du ezer argitaratu, eta behartuta zegoen legez, plan direktor horrek behartzen du, agertzen daren berri ematera, eta ez du egin.
eta hori ere oso susmagarria da. Ez dago txostenik. Ez dago txostenik. Bakarrik ara bat aurkitu zuten 2012an, gauza puntual bat, aurkitu zuten gainera aparkaleko egiten ari ziren langileak, eta haren txostena badago, horre amaitzen da. Hamarkada bat. Bai. Eta hau erraz konpondua, ikerketa bat egina, zure ustez hor esaten duzu liburuan, hau konpondu altzela errazago ez? Bai, ez nik baizik eta hori, lehenengo momentuan Lurmenek eta Elizeo Gilek esan zuten, 2009an esan zuten. Bat, egin dadila batzorde internazional bat, nazioarteko bat, zerikusia ez daukana parteekin, hau peritatzeko. Bi, eta horren ordez egin zen batzorde bat erabaki hartuta zeukana unibertsitateko jendez. Bi, arkeometriako laborategietan zerak analiziak, eta Europan badira, eta bar. Hortarako prest daudenak, gainera baditugu eskaintza egin zitzaien, eskatu zitzaien Londresko zer bati, laborategi oso importanten bati, eta baietz esan ziguten, eta baita esan ziguten nola ingo zuten, ze aparatu zuten, eta prezioa ere bai. Eta prezio oso garestia, gainera ez da, olakoetan ez dagotanak analizatu beharrik, nahikoa litzake. Selekzio bat egitea, ezurrezkoak hainbeste, adreiluzkoak hainbeste, zinamikazkoak eta bar. Hori, posibilitate hori badago, eta bestea zen, eta horren aurrean ikusi dut inork ezin duela ezer esan, eta Lurmenek esaten baldin badu, hementxe agertu ziren zerak batzuk, ez? Baina hori, hor, eskabatu gabe dago zati hori. Hor, etorri daitezela arkeologo independente batzuk eta egin dezatela agertzen da. Hemen agertu bali, hor ere aukera dago agertzeko. Bi gauza, hiru gauza horiek ziren hasieratik eskatu zuena Lurmenek eta harrezkero auzia argitzeko taldeok, orain Iruña Beleia argitun elkartuta gaudenok eskatu duguna. Eta zergatik uste duzu hainbeste denbora pasa dela argitu gabe? Ez dagoat esplikaziorik. Ez izango izu, 10 urte, begira guz sartu ginean auzi honetan, ikusi genuelako hemen zozer iluna zegoela eta hor hasieran sartu ginenak, pentsatzen genuen urtebetean edo bian hau erabaki zaola. Zirt edo zart. Benetakoak edo faltzuak edo erabaki bat behintzet edo epaiketa edo zerbait ona edo txarra, baina zehozarri erabakiko zela eta ikusi nola gauden, 10 urte betetzen dira kereila onartu zuenetik epaitegiak martxoan, ontxe. Eta auzi bidean jarri zutela, pasatu dira 10 urte eta erdi. Eta enuke alde batera edo ahaztu nahi alderdi humanoa. Imaginatu zer dan Elizeo Gilentzat, Oskar Eskribanoentzat, Idoia Filloirentzat, eta Idoia Filloi momentu enten ez dago auzipetua, baina 10 urte, hortxe ez, Damoklesen espatapean egotea, bihar etzi damo irtengo da epaiketa edo atzera ingo da edo ez dakizer, horrela egotea, eta gero gainera 7 urte eta erdiko zera. Kartzela zigorra eta 300.000 euroko izuna arrisku horretan egotea. Benetan tortura bada, eta gainera hori, pentsatzen dugunean errugabeak izateaz gain, aurkikuntza handi baten egileak direla, ezta? Idoia Filloi
aurkezpenean egon zen, liburuaren aurkezpenean. Bai, Idoia Filloi eta Eliseo Gil dira Lurmeneko enpresa horreko buruak ziren. Idoia Filloiri hasieran egotzi zioten, estafa bat egon zala eta dirua bueltatu behar zutela subentzioetan jasotakoa eta bar, eta bi kereila zituen, baina artxibatu zituen epaileak hasiera. Orduan, momentuan ez dago auzipetua. Baina, jakina, berak esaten zuena begira ni 16 urtetik eta 40 piku arte nire bizitza izan da hori, egon naiz eskabatzen. Eta derrepente, zertua, seinalatua, iruzur baten egila eta bar, karo, nege ezin dute jarraitu zerean, arkeologian. Orduan, bere oraingo lana, azken urteetakoa da, fundizio baten garbitzaile, eskobarekin. Eliseo Gilen egoera indio larriagoa da, ez du arrezkero lan emate egin du, gau ez okindegi baten, daulakotan, baina ez du bururi jaso, eta 10 urte pasatu dira. Eta interes politikoak egon aldira hor, argudioen artean ere, beranduko euskalduntzea Araban euskeraz egiten ez zela badago? Bai, guk uste dugu baietz eta ez da uste hutsa. 2006an aurkezpena egin zenean euskarazko grafitoa egin eta horrengo egunean hasi zen bombardeoa foroetan. Eta Zeltiberian zegoen, gero Tarrantiko bihurtuko zena. Eta bombardeo aretan, alde batetik zebiltzan filologoak esan ez ezin zala izan honegatik eta bestegatik, baina zegoen beste lerro bat esaten zuena, nola agertuko dira Araban hainbeste euskarazko adierazpen, Araban ez pasan euskaraz egiten. Eta Araban ez zen euskaraz egiten, Erdi Aroan euskaldundu zutelako Araba, eta Bizkaia, eta Gipuzkoa, eta batzuk esan dute Nafarroa ere. Erdi Aroan, Akitaniatik etorritako migrazio, inbazio, okupazio, euskalo zer. Eta orduan horrek pisu handia izan du ze horrenetan. Ze juntatu dira alde batetik, filologoak esatu zuten imposiblia zala arrazoi filologikoengatik eta ikuspegi politiko edo geopolitikotik esanaz ezin zala izan. Eta bigarren horrek, arrazoi bideo horrek ditu, gainera, ia beste gai bada, beranduko euskalduntzearena, baina baditu implikazio batzuk behar bada euskaldunok ez ditugunak harrapatzen, eta ikusi besteik ez dago, egin zuten dokumentala, ez da, Euskal Telebistak eman duena horri buruz. Tesi hori ontzat ematen da babesten, egon da, badago eta ikusi dugun 1000 aldiz. Ez gara konturatzen, horren azpian, besteak beste dagoela, etzan euskara egiten hegoaldean, kanpotik etorri zian Erdi Aroan. Orduan, okupazio bat egon zen, eta euskalo genozidio bat ere, toponimia guztia eta tradizioak eta guztia aldatu bat ziren, mende batetik bestera, euskalo. Eta orduan, ze legitimitate dute euskaldunak orain berreuskalduntzea, euskararen rekuperazioa eskatzeko lehenako latina edo hizkuntza zeltak egiten baziren. Eta hori, zenbait iritzi artikulutan islatuta agertu da El Paisen da beste batzuetan. Gu bizigera horretik kanpo, gurea zientzia da, zientzia. Zuk liburuan iritzi artikuluak, era askotako dokumentuak jaso dituzu. Blogak daude, prentsa artikuluak. Bai.
Esate baterako blogena niretzat oso esanguratsua izan da. Lehen esan dut, hasten direla Celtiberianet, Terrantigue eta beste bat, arabar batek, Jose Maria egiten duen batek eta, ehundoko aktibidade dute. Egiten dira zerak, egunero daude ehunka iritzi. Gehienak eta batez ere faltsutasun aldekoak beti pseudonimoarekin. Marretik behatzita erdi. Txatxipiruli, filologo jakin bat Euskal Herrian, Zatorrotaz, beste bat, eta beste batzuk. Eta hauek dabiltza denbora guztia zertzen, faltsutasuna zertzen, filtratzen argazkiak eta transkripzioak isiltasun o isilpekotasun hitzarmen bat zegoenean ez egiteko argitaratu arte eta estudiatu ikasi arte eta bar. Eta hauek prestatzen dute lurra, faltsutasunen alde, eta horrek egundoko eragina du. Eta horietako, lehen esan dut, horietako blogero sekreto horiek dira hain zuzen, da ez dago inolako zalantzarik, eta egunen baten frogak norbaiten erakutsiko ditugu, dira hain zuzen komisiokideak, eta komisioan buru egin dutenak edo bere irizpideak besteei inposatu dizkienak. Eta, bueno, hori ere liburuan ikutua dago gai hori. Dena ukitu egin duzu, bi aldetako hori iturriak hartu dituzu. Bai, alegindu naiz, ez da ila izan hau panfleto bat, bat irudituko zaio, baina liburu honetan dauden dokumentuak gehiago dira faltsutasunen aldekoak benetakotasuneneko baino. Eta kontatzen ibiltzen lerroak eta gehiago dira. Orduan, gero, balorazioak jakinan erea dira. Ni naiz pertsona bat, konbentzituta dagoena benetakotasunaz, baina onartuko duena egunen baten faltsuak direla demostratzen bada, lehen esandako froga horien bidez, demostratuko balitz ez direla, onartu ingo nuke eta pena handiarekin, baina zer ingo digu baina, hori. Eta orduan zer da liburuarekin bilatzen duzuna? Bai, lehenengo informatzea. Ze jente mordo bat geratu da 2008an. Eta gainera esango nuke euskal, potoloa dira, baina euskal elite kulturala esaten dugun hori, euskal idazle izentzuak, kazetariak, politikoak, zera eta bar, asko dakienak erabaki zuten, katedratikoa baino gehiago inok ez daki, eta orduan hori egia izango da. Eta hor dabiltza batzuk, bastarrak endreatzen, baina, horiek, batzui friki ditzen digute, eta beste batzui ez dakiz zer, ezta? Eta hor konpon, eta hori, horrek harritu gaitu asko, ze hori normalean ez da izan euskaldungoaren jarrera. Hor, liburuan esaten du momentu baten, Euskal Herria dela munduko protestante gehien daukan, munduan protestante gehien dagoen herria. Ez direla bertsio ofizialak ainerrez iresten hemen ez da, pixkat sakondu gabe. Oraingoan bai. Eta gainera batzutan benetan azarretu ingara, entzun dugunean epaileak erabaki dezala. Epaileak erabaki dezala. Eta berdina esaten duzu, ez dakit, otegi juzgatzen dutenean, edo manadakoak, edo ez dakit hor, jakinda nola funtzionatzen duen hemen zerak, justiziak. Gaur iritsi gira puntu hontara, eta akusazioak, eta momentu honetan hori izan behar da, Arabako Diputazioak egin duenean ere, hori da, epaileak erabaki dezala.
Epaile batek ez dakina ezer ez arkeologiaz, ez euskeraz, arraz, ez latinaz, ez dakiz zer, erabaki behar du, ez? Orduan, alde batetik prozesua bizkortzea, ez? Bai, hori da, prozesua informatzea, kontzientziak ere mugitzea, astintzea, eta, bueno, informazioa zertuz, eta, karo, hemen ez dago informazio guztia. Pentsatzen 15.000 folio omen daude abokatuen serian, ezta? Baina bai, norbaitek nahi badu gehiago sakondu, hemen daude bibliografia bat dago, daude lotura batzuk internetera, eta abar, eta abar. Igual irakurriko dut, bueno, zer akusazio dago, topatzen dudan. Familia argitaletxearekin. Bai, hori da. Irakurri nahi nuke, zer dago Eliseo Gilen eta bestean kontra, ezta? Gauza bada, faltsua diren, ala ez hori eztabaida bada. Baina, gero, faltzutzailea topatu behar da, jakina. Ez dago faltzutasunarik faltzutzailerik gabe. Hor, egin dituzten piruetak izan dira ikaragarriak. Grafologiana eta bar, esplikatua dago, eta nahi luzatuko, ze barregura ematen du, grafologiaren zerak, baina nahi duenak irakur dezake. Ertzaintzak egin zituen 7 urte, instrukzioa egiten, galdeketak egiten, araketak egiten, topatzeko frogak, Eliseo Gilen kontra eta bar. Irakurriko dut, zer esaten duen ertzaintzaren zerak, ze froga topatu dituzten. Batematek pentsatuko luke, topatu dutela tresnak, tailerrak, planoak zerak egiteko, ez da grafituak. El equipo instructor considera que la elaboración de los grafitos excepcionales fue una labor compleja y continuada en el tiempo, que se pudo realizar en 2 puntos, fundamentalmente en el propio yacimiento, en ausencia de testigos, es decir, durante las noches, fines de semana, puentes, periodos vacacionales, etc. Por ejemplo, en abril de 2006 apareció un grupo de grafitos excepcionales justo después del dilatado puente de San Prudencio. Punto. En su declaración policial, José Ángel Apellaniz, da hori da, alde egin zuen zerbait, arkeologo bat, eta gero lurmenen kontra deklaratu zuena eta bar, manifestó que nunca vio realizar a Eliseo Gil, Idoia Filloy o a ninguna otra persona inscripciones, alteraciones o modificaciones en los soportes hallados en el yacimiento. Punto. Otro grupo de piezas falsas se pudo hacer en otros lugares controlados por los autores. Domicilio, local, taller, sacando a escondidas los fragmentos vírgenes del yacimiento sin que nadie se percatase de ello. Hau dira, zerak ez? Egin zitekeen, han, hemen, bestean, udan, oporretan... Teoriak berriro ere, ez? Baina, zer gabe, eta honekin, froga honekin, doaz epaiketara, eta diputazioak eskatzen ditu, 7 urte eta erdi eta 300.000 euroko zera. Orduan, nik uste dut, galdetzen danean, zergatik atzerate da hainbeste eta oraindik ere ez dago epaiketarako zerik datarik. Behar bada, laster irtengo da, edo ez dakigu, baina sekula Euskal Herrian egondan instrukzio fase eta zera luzeena da, 10 urte. Zergatik nik uste dut klabea hor dagoela. Beldur direla, froga horiekin ez du aguantatzen eze bat. Gainera beste gauza batzu daude, kustodia katea hautsita egonda, kereilantearen esku dira piezak, beste gauza asko daude, baina
Niretzat oinarrizkoena da ez dutela ezer, eta orduan horrekin joatea, eta gero baita ere beldur dira, eta ez da ezer gertatu, ridikulua handia izango litzake. Nik uste dut hor daudela klabeak, baina egon daiteke beste zerbait harrapatzen ez dudana ere. Esan nahi dut, nik ez dakit, ari pila dago beste ari batzuk daude. Bai, zure ekarpena egin duzu, lan handia gainera, hori testu pila bat daudelako hor, eta hor ja, ea nondik ateratzen den gaia, ez? Eta gizartearen jarrera ere, hau ikusita. Bai, nik uste dut dela euskal gizarteak eta ez bakarrik euskal reakzionatu behar duela. Reakzionatu behar duela eta ez zaio eskatzen postura hartzea, faltsutasunaren banetakotasunaren alde, bakoitzak izan dezala berea, bere zalantzak, baina bai argitzeko egin behar den presioa. Eta hor proposatua daude bideak, ez ditugu errepikatuko, horiek edo beste batzuk, baina nik uste dut euskaldungoarentzat oso importantea dela euskaldungoarentzat eta gehiagoentzat hau argitzea. Hau ezin da laga zinedie hor zer baten, limbo baten. Baina nahiko usteldua eta zornetua dago eta lortuko den gehiago zornetzea, persona batzuk izorratzea betiko, inguruan dabilen jente bat desesperora eramatea, eta azken batean hor geratzea gauza bat, noiz eta 21. mendean gauza hauek zientziaren bidez erraz konpondu baitezkenean. Mila esker Juan Martin gurekin egoteagatik eta jarraituko dugu gaia. Eskerrik asko zuri, baina elkarrizketa gozoa egiteatik. Hurrengora arte esan bezala. Honela bukatuko dugu gaurko saioa, eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte.